Bueno, gu bagenekin espazioak izugarrizko garrantzia zuela eta espazioa bertze hezitzaile bat zela, ez? Orduan guk argi ginuen gure espazioa goxoa izan behar zuela, argi ordu handiz pasatu behar genituela hor eta aurrendako bigarren etxea bezala zela, ez? Orduen Aitor Raixpekin bildu ginen eta berak lagundu zakun dugun espazio hori lortzen, ez? Arren dugun espazio hori lortzen. Eta espazio hori poliki aurrezkuntzatik hasi gara eraldatzen eta lehen hezkuntzara sartu gara ere bai. Nik uste dut denak hildo berdinetik segitu beharra dugulakoz. Eta horretaz gain, barrenean ari gara, baino beharrezko ikusten dugu kanpo espazioan ere bai eraldaketa bat eman beharra dela. Bertan ere bai, aurren interesa kontuan hartuta, aurren beharra kontuan hartuta, aldaketa bat egin beharra dela. Eta horretan ari gara, iazko ikasturtean, lanketa bat egin genuen, famili eta ikastolako hezitzale guztien artean lehendabiziko, gero ikasleekin, hausnartu ondotik, ondorio batzuk atera, eta gure kanpo espazioan ere bai aldaketa bat eman dugu.